Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur selektibitateko bideo bat ikusiko dugu. Selektibitateko ariketa 2024ko ohiko ariketa da. Eta hurrengoak esaten digu. Satelite bat dugula Lurraren inguruan, 315 metrotara. Satelite honen masa 2500 kilogramokoa dela. Eta gero hiru data hauek. Gravitate konstante duna, Lurraren masa eta Lurraren erradioa. Ariketa honek hiru atal dauzko. Lehena, bigarrena eta gero hirugarrena. Lehendabizi, lehen atala egingo dugu, gero bigarrena eta azkenik hirugarrena. Beraz, lehen ariketan esaten digu zein dan Lurrak sortutako gravitatea. Hau da, G-iskia. Beraz, G-iskia kalkulatzeko, datu hauek izan da, pentsatu behar dugu zein da edo ze datu erabili ditzakegu. Beraz, kasu honetan, G-iskia, Newtonen arabera, bider masa, da indarra. Baina zein da gravitate indar bat bai? Ba, G-iskia, gravitaten konstante duna, bider masaren Lurra, bider satelitearen masa, zati, erradioa. Erradio kasu honetan zein da? Ba, zentrotik erradioa, gehi, bere distantzia. Berbi. Berbi, barkatu. Beraz, hau, berbi. Beraz, datu hauek sartzen baditugu, ikusiko dugu, hau dela. MG, berdin, G-iskia, bider, Lurraren masa, zati, erradioa, gehi, distantzia, berbi, bider, satelitearen masa. Beraz, honekin fan egiten da. Eta oin, datuak sartzen baitugu, ja, gravitatea kalkulatu halko dugu. Beraz, datuak sartzen baitugu, G, 6,77, bider, 10 ber minus 11. Bider, Lurraren masa. Zati, hau metrotara pasatzen badugu, goratu beti, sistema internazional egin behar dugula lan. Edo bestela, hau hemen kilometroak jartzen baditugu, hemen bebai. Beti, unitateak berdeak izan behar die. Beraz, esango genuke, 6, 3, 7, bat, 2, 3, gehi, 315 metro. Hau dana berbi. Eta datu hauek kalkulagaian sartzen baitugu, ikusiko dugu dela Lurraren gravitatea. 9,81 metro zati segundo berbi. Beraz, hau da lehen atala. Guazen hau dan ezabatxera, eta bigarren atala ikusiko dugu. Bigarren atalean, galdetzen digutena da, zenbat bira ematen dituen sateliteak Lurraren arabe inguruan, 80 segundotan. Beraz, kalkulatu behar duguna da, T periodoa. Kasu honetan, pentsatu behar dugu, ze erabili dezakegu T periodoa izateko. Badanak dakizuenez, erabiltzen badugu abiadura, badakigu abiadura, bipi, bider, erradioa, zati, maiztasuna dala. Beraz, hemen dugu periodoa. Baina oin, karo, kasu honetan, abiadura ez dakigu zein dan. Erradioa bai, baina maiztasuna bez. Beraz, ze beste formula erabili dezakegu? Ba, azelerazio angularra. Azelerazio angularra da, abiadura berbi, zati, erradioa. Kasu honetan, abiadura angularra zein da? Gravitatea, aurreko atalean kalkulatutakoa. 9,81 metro zati segundo, berbi. Beraz, datu hauekin ja, abiadura hemen sartu dezakegu, hemen izango genuke maiztasuna, erradioa dakigu zein dan, eta gravitatea ere. Beraz, hau badakigu, hau be badakigu, eta gelditzen zaigu nizki bakarra, T da. Beraz, guazen hau egitera. Izango genuke, gravitatea, berdin, hau dana, sartu bat dugu hemen barruan. Abiadura barruan. Beraz,
bipi, bider. Erradioa, zati, maiztasuna, berbi. Zati, erradioa. Erradioa zein da, aurreko atalan esan dakoa. Erradioa lurrarena, gehi, distantzia. Kasu honetan berdin. Izango genuke. Beraz, lau pi berbi, bider. Zati, maiztasuna, berbi. Zati, beraz, hau beraz fango litzateke, eta izango genuke, lau pi berbi, bider, RT gehi D, berbi, zati, RT gehi D, bider, maiztasuna, berdin, geizkia. Hau, nekin fan egingo litzateke, eta izango genuke, hau, ona sartu, ze azkenan kalkulatu nahi duguna da maiztasuna, T periodoa dala. Lau pi berbi, bider, RT gehi D, zati, gravitatea. Beraz, datu hauek kalkulagailuan sartzen baitugu, zerako malagoita bat, buelta emango lituzke. Beraz, oin guazen hirugarren atala egitera. Hirugarren atal honetan, esaten digutena da, zenbat energia eman behar diogun sateliteari, lurraren eraginetik ihes egiteko. Hau da, energia variazioa. Hau da, energia potentziala lurrarena, ken bere abiadura, energia zinetikoa. Beraz, abiadura angularra zein da? Azelerazio angularra, bider, gehi D. Orduen, hau barruan sartzen badugu, orduen, zein da hau dana, hau esango genuke, AN aurreko atalen esan dakoa, hau gravitatea da. Beraz, MG, gogoratu, MG azkenean, azelerazioa edo FN berdin hau dala. Beraz, datu hau sartzen baitugu, ikusiko dugu dala G.
Beraz, ikusiko genuke hau nekin joan egiten dela, eta ikusiko genuke hau, eta hau gauza bera dela. Beraz, emaitza zein izango itzateke? Beraz, emaitza hau da. Eta datu hauek kalkulagailuan sartzen baditugu, ikusiko genuke 74,4 bider 10/9 julio dala. Beraz, hau izango litzateke sateliteari eman behar diogun energia lurraren eraginetik ihes egiteko. Beraz, hau izan da dana, mila esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.